Nekazarien eta baserritarren zaindari eta babeslea da Isidro deuna, San Isidro. Bere egunez, lumotarrak San Pedro elizan bildu dira Isidro deunaren omenezko mesa berezian. Ohiturari jarraituz, santua kalera atera dute prozesioan, Lumoko plazara. Herritarrekin batera, Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea eta udal ordezkariak ere izan dira. Inguruan, Lumo da leku bakarra San Isidro santua kalera prozesioan ateratzen dutena. Jesús será Virginia maitea aurritzazoko izan dirdiratzaitea agur zenuko eguzki postuzez betea Katarien kaian sortzea